Fikzioaren eta errealitatearen arteko mugan dabilen Baionan gaude. Hitzak haize bilakatzen diren lekuan, arnas ezea joan etorrian dabilen zubietatik gertu. Aturriren ur ilunak, ispilu joko bilakatzen diren geografian, Amaiur Eper idazle Baxenafarraren haize beltza eleberriaz mintzatzeko. Amaiur, Baionan gaude, haize beltza nobel ere berton kokatua izango da, irakasle lanetan zabiltzemen. Bai, hementxe bi ikastetxetan, zubiaren bi aldeetan, bata Majak eta bestea Camus, Albert Camus idazlearen izena du besteak. Zu berez, sortzez, Nafarroa beratik, izpurarra. Bai, hori da, eta gero duela guti arte Donibane Garazen egon ez bizitzen ere, eta kanpoan ikasi nuen, Bordele eta Madrile artean, eta zientzia politikoak ikasi nituen hortan, eta gero pixka bat ibilbidez aldatu eta irakaskuntzara itzuli. Amaiur, musikari lanetan ere aritua zara, antzerkia be idatzitakoa, beste novela bat ere kaleratu duzu, hau bigarren eleberria izango litzateke? Bai, hori da, ni idazketan sartu nintzen, abiatu nintzen antzerkiarekin, Antxon Lukurekin ibili ginen lizeoan bere taileretan, eta hortik hurbildu nintzen ere lehenik euskal literatura irakurtzera, batez ere Bordelen euskal egetik urruntxago bizi nintzenean, eta hola abiatu zen, eta ondotik musikarena ere nahiko ez ustean egin zen. Lehenagotik jotzen dituen instrumentu batzu, baina taldea sortu ginen, Jabolokibi sortu ginen niona itzultzerakoan, eta urte hartan ere idatzi nuen lehen novela Profeten Iruzurra. Eta orain, bigarren novela hau ere, eta badakar momentu baten sortaldetik idatzia etorriko da, zubi ederra daukagu hemen, zubi lanak egiten, bebai, ezta? Iparralde eta hegoalde behar ditugu onelako liburuak, onelako sortze lanak, eta zubi lan horiek, gure artean. Bai, hori ere izan da jabesetako bat Garazia Jula editorearekin, zeinetan elkar ulertzen ginuen, eta joan etorriak izan dira testuaren zuzenketa momentuan, eta beraz, pixka bat, sare horren ehuntzen eta ibili gira. Hizkerari dagokionez, hitz egiten gabiltz, egiten du, badauka, bertokoaren, ukitu hori, baina, guztiok irakurtzeko modukoa noski. Bai, hala da, hau Euskara Batuan idatzia da, txatal batzuek edo berdin ahozkotasun baten mesedetan edo gehiago ekialdeko marka gehiago nabari zaie haiei, baina kontakizun nagusia Euskara Batuan idatzia da, eta biztanena ene hizkera naturaletik hizkera literario hago batetara idazteko asmoz ibiliniz eta Enegela ertxira sartu nintzen. Segidan, ordenagailura jo gabe. Amatxiren idazmakina zoroitu nintzen. Taka. Amaiur, haize beltzik gaur ez daukagu, haize epela bai, katedrala ikusten dugu, herriko etxe bai, eta zure liburuan argazkia, hementxe gauz, liburua girotuta dagoen lekuan. Bai, hementxe, eta justuki Tomasek ere ikusten dugun zubi hau zeharkatzen du, San Ispiritun bizi da, eta zubi horrek ere maiten du Baiona zentrora, baina ere Bilboraino ere emanen du gezalaren, taularen edo artelanaren deskribapenarekin, eta zubiak ere hainbat denboran bidaiatzeko eta geografikoki ere bidaiatzeko balio digute,
Eta lekuek ere uste dut liburuan garrantzia handia dutela. Tomas narratzailearen ahotik entzungo dugu istorioa. Bai, Lehenengo pertsonan idatzita? hori da, Tomas beraz idazlea da eta novela beltza edo idatzi nahi du. Eta beraz ikusten dugu edo segitzen dugu lehen pertsonan edo dena haren ahotsaren filtrotik edo pasatzen zaigu eta ezinean da gehienetan eta beraz hortan ere bada bidaia esplorazio horretan edo liburua osatzeko bilaketa, etengabeko bilaketa hortan eta Liburua osatzeko behar dituen, pertsonai ezberdinak egongo dira, noski, novelan, erreferentzia asko be bai, berak bestak beste, idatzi egin behar duelako, bai ala bai, novela beltz bat. Hori da, beka bat lortu du novela beltz baten idazteko, eta bekak lortzen direnean gehien bat lehenago lagin bat edo igortzen da, eta beka hori lortuta ez daki nola lagina luzatu, eta beraz ingurukoei eta laguntza eske edo ibiltzen da, eta pixka bat mustuka bezala surgatzen ditu lagunen, mentoren, neskalagunaren ideiak, eta horrekin osatzen ditu liburuan agertzen diren txatal batzu ere. Hainbat ipuin txiki ere agertzen dira liburuan zehar, eta ikusten dugu novela beltz horren fabrikazioan Tomas. Eta pixka bat liburuak ere irudikatzen du idazlearen lana egin batean. Gako hori izango da, Amaiur gainera, agian, da titulutik hasita, novela beltza. Itxaron dezakegulako irakurle moduan, baina aipatu diguzu, gero apurtxu bet metaliteraturaren egingo duzu jolas eta idazlearen basortze prozesuan buruan egon daitezkeen edo landuta dituen testuak eta barra gertuko dira. Ez da novela beltza, haize beltza. Ez, ahas, haizeak hasi pertsonaia ere bada, hasieran metafora izan zitekeena, kasi pertsonaia edo bilakatzen da. Protagonismo zerbait ere baitu Tomasen ibilbide aldaketan. Baina hori da, krimenik momentu batez aipatzen da, krimenik gabeko novela beltza. Posible da? Krimenik gabeko novela beltza? Ez dakit hori da Tomasen gogoetetako bat, eta kritikan ere atera ziren, novela beltza beharrean ez dute zen novela urdina hau, eta azala ere urdin utzi genuen horretarako fetixismo zerbait ere baita kolore urdinaren inguruan. Urdina badago, urdin asko dago novelan, esan duzu azaletik abiatuta, bere kuadernoak, erabiltzen dituen kuadernoak, itsasoaren kolorea, zeruarena eta bar, urdin asko dago, kapituluen izenak. Bai, denek egiten diete kolore honi erreferentzia, eta ez da baitez bada ene fetixismo pertsonala edo, baina liburua abiatzen zen Paul Austerren orakuluaren gaua liburutik, eta horren pixka bat hasieran New Yorken gertatzen den novela hori nahi nuen Baionara ekarri, ariketa moduan edo, eta hortik hartu nituen pertsonaien sistema edo abiatzerakoan bederen, eta pixka bat garatzean, pertsonaien sistema hori garatzerakoan, hartu nintzen behar bada bazela hor gibelean beste novela bat egiteko aukera, eta pixka bat kolorearen hori atxiki nahi izan dut, eta bestalde ere Diaboloki birekin gure bigarren diskoa konposatu ginelarik, kolore baten inguruan ubela edo moretik edo abiatu ginen, eta hainitz gustatu zaidan esperientzia, eta urdinarekin zergatik ez behitu, eta beste espazio artistiko batean. Liburu bat beharrean, nik bilduma oso bat gomendatu nahiko nizueke, dela Memoria, Aranzadi Zientzia Elkarteak ekoiztutakoa. Horren baitan, ateratako azken liburua gomendatu nahiko nizueke, 1974, Mikel Salegi oroitzapenetik oroimenera. Liburu honek biltzen ditu
gazte honen hilketaren ingurukoak, baina bilduma oso honek biltzen ditu frankismoaren amaieran gertatutako hainbat giza eskubideen urraketa. Memoria bildumaren helburua da egia, justizia eta erreparazioaren eskubidei hurbilpen bat egitea eta egiaren alde zenbait argitalpen egitea. Kantuetatik liburura ekarri, eta batez ere, behar zenuen giro hori sortu, esan duzu, Paul Auster eta New York noski, eta bere pertsonaiak bai, askotan idazle horiek blokeatuta daudenak, erabiltzen du gure Tomasek inspirazio iturri moduan, emango dio, bere editoreak pista batzuk eta liburu batzuk eta irakurtzeko, eta aipatzen duzu, bera ere, Tomas ere, irakurketa horretan dago, ezta? Bai, hori da. Hori batez ere abia puntua izan da, baina ere Osterrek ere esploratu zuen novela beltza edo post-novela beltza proposatu zuen edo bazituen nolako bitxikeriak. Eta eni jolaserako hainitz emaiten zidan, behintzat abia puntu gisa. Eta nik ere beste bide batzu ere esploratu ditut. Eta hastapenean novela beltza aitzakia zena bilakatu da gure literaturaren edo ekialdeko literaturaren esplorazio bidaia bat ere. Beti giro beltz horietan edo kokatua, beraz, hortan, ez dakit, Jean Etxeparetik hasi, Itxaro Bordaren gana joan, Antion Lukuren zati batzu, Jon Mirande bera, edo Inaute Txamendiren giro batzu, edo agertzen dira, edo plagio moduan, edo desbideraketa moduan, edo... Ariketa moduan, esaten zabiltzena, ez da? Bai. Apur bat erreferentzia hori guztiak nabarituko ditugulako, Unai Lorriaga aipatuko duzu bebai, Itziar Ugarte agertuko da bebai, aipamen horiek, eta apurtxo hortik tiratuta, zeuk sortu duzun, unibertso hori ekialdeko luzer horrentzat, ez dakinik, luzerra den momentu baten esaten dalako, Tomas, nahiko lan dauka Tomasek bere liburua idazteko bide horretan, eta apurtxuet, Austerren bidetik bai ez da, esaldiak eta eguneroko gauzak gertatuko dira, ez da bereziki ezer gertatuko, baina guztia gertatuko da. Bai, hori da, berdin, hasieran irakurlea pixkat despistatuko da, ez baitu neurtuko, nora doan Tomas hori edo zertara doan, helburu hori aski fite ulertzen da novela beltza idatzi behar duela, baina pixka bat nora ez hortan edo galtzeko arriskua da, baina ondotik poliki-poliki instalatzen den giro horretan, Tomasek autu biziki bortitza edo bat-batekoa egiten du, eta hortan uste dut irakurlea bat-batean akzelerazio bat bezala badela eta hortan eremana dela izanen dela ere eta beraz... Bai, une baten zer gertatuko dalako. Hori da. Akzioko momentu bat dago eta hor bide guztia aldatuko zaio protagonistari bebai. Baionako giroa esaten gabiltz eta lagunek lagunduko dute horretan merkatua egongo da, Oskar Lagun egongo da, landetan prologo horretan agertuko zaigun laguna. Hitchcock ikusiko dute eta Hitchcock badago, ipuin baten edo. Neska Laguna, Aliziarekin hemetik bizi da, Tomas? Bai, hemendik ez biziki urrun. Apartamentu txiki baten? Bai, hori da. Jon Trastu non bizi da? Bai, erdigunien, baina... Bai, bestaldean. Leku honien bizi de. Bai, nahiko, baina apartatuta. Errobiren ahoa dugu, justu errobi sartzen da aturrin barna. Baina errobi segitzen alda ustaritzeraino hemendik, oinez ala bizikletaz. Eta gune lasaiago batean edo bizi da, ez dakit, kasi jauregi zahar batean bezala, parke handi batekin eta... Anaia Parisen, Anaia Parisen, bai. Joaquin Parisen biziko da. Euren bitartez, Baionako kasu honetan, egunerokoaren berri jasoko dugu bai. Bai, nire niz hemen bizi, baina hemen lan egiten dut, eta Baiona hainitza
aldatzen ari da azken, ez dakit, azken hamarkadetan edo, eta Euskaldun gisa ere pixka bat gaindituak edo senitzen gira, edo gure lekua atxemaitea ez da beti egesa, ez dakit, Baiona ez da metropolia bat, baina kasik guretzat hola bizi dugu hiri nahiko txikia izanagatik. Eta garraio bide publikoak berriz antolatua izan da hiria, eta horren inguruan ere auzoak berriz pentsatuak izan dira, eta sanit espiritu ere bilakatzen da, gentrifikatzen ari den auzo bat ere bada, historikoki gehiago Euskaldunen txokoa izan da Baiona txipia, baina hor, pixka bat gravitate zentroa san espiriturat edo aldatu dut, eta espazioak ere nola aldatzen diren, eta nola ere gure arteko harremanak ere baldintzatzen dituzten, eta hori ere islatu nahi izan dut liburuan. Gomendatuko nioke Joarmaren Siempre ganan los monstruos liburua. Idazten ari nintzen bitartean irakurri nuen, eta uste dute garaiak, giroak eta batez ere pultsioak, kontalariaren pultsioak bat egingo luketela asko Jonerekin. Eta portan dagoen motorra gustatu zaiola. Agota Kristofen, Klaus eta Lukas, euskerara ekarria dago Klaus eta Lukasek osatzen duten hirukoaren lehen novela, Kuaderno handia, eta iruditzen zait hizkuntza mailan eta gordina era horren instintiboan erakusten duela Agota Kristofek, eta horrek niri izugarri kitzikatu ninduen. Karberren edozein, uste dut udaro irakurtzen dudala Karberren ipuin libururen bat, eta batez ere inspirazioa falta zaidanean inoiz huts egiten ez didan autorea, adibidez katedrala edo beste edozein. Nire eskua aurkitu zuen, boligrafoa zeukan eskua. Bere eskua nirearen gainean itxi zuen. Aurrera txo, marraztu, esan zuen. Esango dugu, eta Tomasen atzetik joango gara bilaketa horretan, eta liburua idazte horretan, Tomas badabil idazten. Berak baditu, ipuin batzuk, bekara aurkeztu zuen hasiera horri amaiera emango beharko dio, baina bestelako testu batzuk ere agertzen dira. Amaiur dinot, zuk idazle moduan, nola osatu duzun liburua ulertze aldera. Badaude Tomasek idazten dituen testu zatiak, txertatuta, gero badaude oinak, eta hasieran ematen du, akademiako testu bat edo izan daitekena, oharrak, eta historioarekin jarraitzen dute hor badago jolas bat, izan da ariketa egin duzuna, jolas literario, lehen esan dugun, metaliterario hori egitea liburuan. Ajunt, jolas gisa ikusi dut liburuaren osaketa prozesu osoa, egia da lotua dela ere idazteko baldintzai. Ni ondoan irakasle gisa ibiltzen naizenez, eta tarte libreak eta erabili izan ditut horretarako, baina izan nuen garai bat, asteartea pausa eguna nuen, eta beraz, bariatzen nuen asteartea, astero idazteko. Eta beraz, aste oso bat pasatzen denez, astearte batetik bestera, berriz sartzeko, beti etengabe irakurri behar zen, eta beraz askifite, ekoizpen urria nuenez, askifite tentazioa handia zen, birziklapenean edo lehatzea egin eta testu zaharrago batzu txertatzea eta historio. Eta azkenean testu hainitz baztertu ditut, eta birziklapen hori egiazki egiteko partez berriz fabrikatu dut testu berriago batzuekin. Eta
Bertan agertzen diren testu guztiak idatzi izan ditut nobelaren idazketa prozesuan zehar, ez dut testu zaharragorik edo hartu. Eta gero, aipatzen baitzintuen Oino Ajak eta hori hau ere ostegi lapurtu nian, liburu horretan ene ideia lehen liburuan ere erabili nuen hori pixka bat testu genero akademikoari edo trufa bat edo ironia pixka bat horrekin dialogatzeko eta baina hemen funtzioa bestelakoa dute gehiago hiperrealismoa markatzeko edo oraindik pertsonaiak egiatiagoak bilakatzen dira ez dakit merezi ez duen xehetasun bat gehitzen baitiogu leho artean eta batzuetan Oino Ajak hori aldea baino leku edo hari nagusia leku gehiago hartzen du fisikoki ere eta pixka bat joko moduan ere erabili izan dut bai. Lanbidez itzultzailea naiz, bilbotarra, eta egun baten idazten hasi nintzen eta hemen nago. Pikareska asko, satira eta batez ere humorea. Esango nuke Hernam dela. Hernam da protagonistaren nemesia eta simbolizatzen du militarismoa, dirugozea, holako gauzak. Esango nuke putrenario, hori erabiltzen dute pertseroek eta eskutuko esan nahi hori eukitzea gustatzen zen. Adibidez, karma hitza uste dut dagoela gemoloratua, ez du sinisten holako justizia kosmiko bat. Liburuan aipatzen da pole-pole esaera, da esaera suahili bat, eta esan nahi du poliki edo eta ondo etorriko litzaiak igual batu gatzea. Uste dute Loizulok daukala La conjura de los neciosen nolabaiteko eragina eta hor eduki dute referentzia moduan. Esango nuke iluntzean, hor ja pakea dago etxean eta kontzentratu naheten. Momentu honetan banabil irazten eleberri poliziako bat, kurba konspiranoikoa eta ia aurrera doan. Pertsonaiak esaten gabiltz, pertsonaia oso arruntak izango dira. Guztiak izango dute euren argiak, euren ilunak danon moduen. Ez dago lan heroirik. Tomas Berabe oso pertsonaia arrunta izango da? Bai, eta izaiteko anti-heroiagoa dugu, heroia baino, edo irakurle batzuek antipatia ere senditu dute Tomasengan. Eta bai, nahiko eguneroko hagemanak ere dira, edo ez da gure munduko ere figurak dira, eta enuen baitez bada enien zuten boterea edo gizartean luketen beste leku bat eman nahi ere, eta horrek interesatzen hau gehiago edo proiektu honetan bederen. Guztiei, esan aldugu, guztiei buruz gauza bera, Alizia, beren neskalaguna izango da, Elena editorea izango da, esan duguna, lagun pare bat ere agertuko dira hortik, ezagutuko duen beste pertsonaren bat bebai bidairen baten, oso arrunta guztia, baina esan duguna guztiak dauka, ari tira egiteko arrazoi hori, ezta? Bai, eta pertsonaiak nahi nituen nahiko sendo, egia da, agertzen eta desagertzen direla, eta beti, zentroan beti Tomas dela, eta Tomasen ahots hori, ahots hori behar bada, beste pertsonaiak hein batean edo lehertzen dituela, baina nahi nituen zinez pertsonaia, ezugumamizko pertsonaiak eta beraz, agertzen direnean, guti agertuagatik ere, nahi nuen izan zaten
loditasun bat edo eduki aldetik dentsitate pixka bat ekartzen. Osotasun hori emango diona. Bai. Bilaketa horri, bilaketa bat izango da bai, ezta? Egin behar duen zeregin hori kontuan izan da, eta esan dugu, bilaketa horretan, bidaia bat egongo da bai, eta bar, novela bat idazten zabiltzalako, zure bigarren novela, horrek dakarren lan guztiarekin, Amaiur hasieratik argi izan zenuen, ez dugut ipuin moduan aurkeztuko, novela bat izango da, horrek dakarren lan guztiarekin, lanketa guztiarekin, irakurleok ere sartzen gara nien liburu baten eta novela baten, ordu asko pasatzen ditugulako pertsonaiarekin batera. Daukan lan guztia. Argi daukazu novela izan behar zela? Bai, pixka bat egebantza bat izan zen ere lehen novelarekiko, uste nuen ahas bestelako liburu bat ateako nuela, eta azkenean uste baino eite gehiago dio lehen liburuari, eta asmoa zen novelarekin segitzea, baina banakien nahiko zapartatua izaiten ahalko zela forma aldetik, baina hau borobilagoa nahi nuen. Lehena berdin zapartaturik egon da, eta bigarrena idaztekotan edo gogoa nuen lan borobilago baten idazteko. Eta irakurle gisa ere ni novela zalea niz batez ere, egia da euskal literaturan ipuin liburu asko ateratzen dela, eta badela genero, biziki landua den generoa dela gure literaturan, baina nik epe luzeagoko lan bat nuen gogoan, eta beraz gehiago novela buruz joan naiz, eta aipatzen zinuen Unai Elogiagaren Iturria edo liburua, eta hor ere novela eta ipuin liburuaren arteko zerbait da, eta gustatu zitzaidan hainitz nola ipuina agertu ondoan pertsonaiak ipuinari buruz solasean ibiltzen ziren, eta nik ere olako gauza batzu edo Tomasek idazten dituen testu batzu ondotik komentatzen dituzte pertsonaiak. Eta joko hori nahiko emankoja izan zait, eta hortan ere jolas handia bazen. Zenbat dauka Tomasek Amaiurretik? Tentazioa izan dezakegulako, irakurleok, idazle gazte euskaldun bat, kasu honetan 3. novela idazten zurea bigarrena izan da, eta horri zuriak dakarren beldur hori guztia, ezta? Bai, ez dut Tomasen arazo berdina ukanenik edo bizi izan, pixka bat nola novela beltza biziki kodifikatua den, eta bestalde ere idazlearen figura erromantizatzen den batzutan, pixka bat kode, literatura genero ezberdinetan atxemaiten den kode horiekin jolastu nahi nuen. Eta horrek ere inspirazio eskasak edo emaiten zidan hainitz jostatzeko. Baina egia da gogoeta batzuetan eta biztan dena Tomasekin konpartitzen ditu dela hainbat gogoeta, baina egoera, Tomasek bizi duen egoera, nik ez dut ala bizi izan edo hori alde xuriaren angustia hori edo zut baita ezpada bizi izan, ez baitut presiopean edo idazten, ateratzen baldin bada ateako da, eta bestela. Eta gero, hori xuria belzteko ere, saiatu behar da edo entxeatu behar da, eta Tomas ere batzuetan hori xuriari aurre egin behar dio, ez baita lotzen lanari ere. Eta ingurukoak hor ditu pixka bat laguntzeko eta babesteko horretan edo abiarazteko. Hitz egin gutxiago egin beharra denari buruz eta egin. Bai, hori da, pixka bat
hori izan da ene mantra edo Itziarrugarteren aipua, hori izan da, lotua nuen ordinagailu gainekaldean, eta egia da Tomas etengabe, novela metaliterario ere badenez, etengabe novela beltzaz beste hitz egiten ari dela, eta novela beltza idazteko orde, eta beraz prokrastinazioan hala ere nahiko ona da hortan edo hautagai ona da. Genealogia kuirrak eta nortasun txirikordatuak oinarri dituen novela mutantea. Katartikoa, dionagatik eta kontatzeko moduagatik. Aizkorakadaz, hilda agertuko da Agirretxu baserriko gizona. Ondorioz, emaztea eta alaba bilakatuko dira susmagarri nagusiak. Bermeon, 200 urte atzera gertatu zen krimenaren kronika judiziala, thriller moduan kontatua. Bizitoki aldatu da Lili, familiarekin batera, bertako denek itxura perfektoa duten izkiberrira. Eta saiatuko da haiek bezalakoa izaten, jabetuko den arte itxurakeriak dakarren garratzaz. Aturri bazterrean horrela ibiltzea edo balizko begi eta belagiei mintzatzea bezain absurdoa izan daiteke idazketa. Eta irakurketarekin ere gauza bera gertatzen da, irakurketa idatzitakoaren begidazketa den heinean. Baina uste dut hitzek, esaldiek, lehoek, hainbat soka edo helduleku eskaintzen dizkigutela. Eta gu funambulistak bezala ibiltzen gira, leho gainean eroso, beste batzuetan erortzeak, beti ere leho artean idatzitako ulertzeko asmoz.